Irailaren 6an, Basketur Euskadiko Turismo Agentziak eta Urremendi Landagarapen Elkarteak Euskadi Gastronomika ekimen turistiko gastronomikoa Busturialdea Urdaibaien martxan jartzea aurkeztu zuten. Guztira, Busturialdea Urdaibaiko 23 enpresa, establezimendu edo eta agente turistikoek jaso dute Euskadi Gastronomikaren marka berria, Basketurrek eskaintzen duen promozio turistikoaren bereizgarria. Honekin batera, Urdaibaiko esentziak proiektu berria eman zen zagutzera. Ekitaldia nazioarte mailako blogger ospetsuei eskainitako tailer gastronomikoan burutu zen. Blogger hauek Eusko Jaurlaritzako sozietate publikoak Euskadin zehar antolatutako bidaian parte hartzen dute. Urremendi Landagarapen Elkarteko gerentea den Ibon Mandalunizek ondorengo azalpenak eman zituen agerraldian. Helburu nagusia, azken baten potentzializatea eta indartzea bertoko produktoreak, lehen sektoreko produktoreak eta ostalaritzako profesionalak. Horren bien arteako harremanak uztartu eta finkatu eta sendotu eta aldan neurrian promozionatu. Euskadi Gastronomika marka bereizgarria jaso duten eskualdeko 23 enpresa turistikoak Busturialdea Urdaibaiko produktu klubaren barne daude. Euskadiko Turismo Agentziaren, Eusko Jaurlaritzaren sozietatearen ekimena izanik, Urremendi Landagarapen Elkarteak martxan jarritakoa. Helburua, turismo gastronomikoa eta enoturismoa eskualdean garatzea da, eta eskualdeko aberastasun gastronomikoa sustatzea, kooperazio publiko-pribatuaren bitartez. Basketurreko zuzendaria den Miren Arantza Madariagak azaltzen digu Euskadi Gastronomika ekimena. Euskadi Gastronomika da, Jaurlaritzak bultzatutako plataforma estrategiko bat, klubez osatuta, eskualde bakotzeko klubez osatuta, eta da apurbet gastronomia turismo produktu moduan bultzatzeko. Euskadi osoan 16 produktu klubak eratu dira, eta euren ibilbidea orain hasiko dabe danak, ez bakarrik Urdaibaikoak, baizik eta beste eskualde guztietakoak, hemendik aurrera hasiko dira lantzen, Euskadi Gastronomiko proiektua, ja hilabete batzuk dekoz, baina azkenean ibilbidea hemendik aurrera hasiko dugu. Klub honetan gainera, 3 sektorek Ibonek esan daben bezala parte hartzen dabe, eta turismo jarduerak egiten dabe zanera guztietako eragilea batzen dira. Bai lehenengo sektorea, bai ostalaritza, eta baizik eta enpresa asko dabizenak turismoa bultzatzen, eta eurepe bai gure produktu gastronomikoa erabiltzen dabe oferta bezala eta aurkezteko gure turismoa bultzatzeko. Orduan, da elkarlan bat, ez bakarrik publikotik bultzatuta, baizik eta pribatu mailatik bultzatuta, eta da elkarlana benetan egiten badugu publiko eta pribatuen artean, nik pentsate dut, onelako ekintzakaz aurrera egungo dugula. Batiz ere, nik pentsate dut, gure eskualdea, Busturialdea Urdaibain, dekogula potentziala handize, dekogu produktu oso onak, dekoguz produktore oso onak, dekoguz ostalaritza oso onak, eta da dekoguz errekurtso ezin hobeak. Eta horreri danan artean, batekin atarabitzegu, eta azkenean turismoa, industria turistiko bezala landu behar dugun danan artean, eta darantzako diru iturri bat izan behar da. Eta gauzak ondo egiten badoguz, dalkarlanean egiten badugu, publiko partetik geuk eta gero pribatu partetik negozioak eta danak deko zuzena, danan artean ipetzateot, etorkizuna polita dakagula eta lan asko egin aldogule. Euskadiko eskualde ezberdinetan esartzen ari den Euskadi Gastronomikaren marka promozioa egiteko erraminta baliogarria da. Horrela, turisten aurrean, klubeko kideak diren establezimenduak bereizeko Euskal gastronomiarekin eta turismo gastronomikoarekin batekinez. Busturialdea Urdaibaien aipatutako marka jaso duten 23 enpresen artean, ostatuak, jatetxeak, erretegiak, pintxo tabernak, upategiak, kontserba industriak eta museoak daude. Enpresa hauek Euskadi Gastronomikoaren katalogoaren barne daude eta Euskadiko turismo bulegoetan zabaltzen da, baita ere irubebikoitza.euskaditurismo.net web horrian ere.
Honekin batera Urdaibaiko esentziak proiektu turistiko gastronomiko berria aurkeztu zen. Produktu berriak garatzeari zuzendutako formulan datza modu integratuan, produktorea, sukaldaria, bezeroa, helburu produktu berriak diseinatzea da, beti ere tokiko produktuak eta komertzializaziorako zirkuito laburrak erabiliz. Busturialdea Urdaibaiko zigilupean guztia. Horrela Gran Klubak izeneko tailerrak egingo dira lan lotura bat sortzeko sukaldari eta produktoren artean. Honekin batera, living labak, katak, edota prestatutako produktuak dastatzeko saioak egingo dira bezeroen aurrean. Emaitzak publikatuz, Urdaibaiko esentzia marka izango duten, platerren edo pintxoen errezetak besteak beste. Ekitaldian, Arango Joaga Estatu Batuetan urtetan zehar bizi den blogger zornotzarrak antolatutako tailer gastronomikoaren barne, dastaketa madiratua egin zen. Tailer honetan nazioarte mailako Kalifornia, Kanada, Errusia zein Brasileko 10 blogger gastronomikoek parte hartu zuten.